Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Navarraldeko Angel Rekalde izango dugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1875ko abenduaren 2an, Antonio Cánovas del Castillo, Espainiako Ministro Kontseiluko presidente egin zuten. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1915ean Albert Einsteinek errelatibitatearen teoria argitaratu zuen. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1923an, Maria Callas opera abeslaria jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur abenduaren 2 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak bide alternatibo eta osagarri gehiago eskaintzen ditu koronavirus pasaportea lortzeko. Koronavirus bidezko kutsadurak adinekoengan txertoaren dosi gehigarriak arinduak 70 urtetik gorako personen 82 iristen baita. Nafarroko Osasun Departamentuak eta IESaren aurka borrokatzen duten erakundek IESaren munduko eguna oroitu dute gaixotasunaren lehen diagnostikoak egin zirenetik 40 urte bete direnean. Belate eta Almandozko tuneletako lehen haizagailuak berritu dituzte 24 urtez lanean egon ondoren. Lan osasuneko zerbitzuak ikastaro bat antolatu du eraikin eta instalazio industrialetan amiantoa aurkitu eta diagnostikatzen duten teknikariak egiaztatzeko. Hezkuntza jardunaldi jarraituari eutsi behar dio eskolaz kanpoko jarduerekin 2021-2022 ikasturtea amaitu arte. Nafarroko orto argazki berriak ahalik eta zehaztasun handienarekin erakusten du foru komunitatea 5.000 metroko altueran. Foru gobernuak 245 milioirekin finantzatuko du Nafarroko Unibertsitate Publikoa datozen 3 urtetan. Catalina de Euskariz Arte Eskolako akuarela eta erretratu marraztuari buruzko 3 hileko 2 lantegietan izen emateko epea abenduaren 13 arte zabalik egonen da. Dordokaren begirada Jon Arretxeren azken liburua aurkeztu dute gaur. Euskal Herrian euskaraz dantza berria egin du Iruña taldeak abenduaren 3an euskararen eguna ospatzeko. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, hezkuntza sailak lanaldi jarraitua mantenduko du ekainera arte eskolaz kanpoko jarduerekin. Argazkian, salestarrak sabaia ukitzen erakusten ditu, 14 pisu izatera iritsi baitira. Bestalde, Nafarroako epaile batek 3 interino finko izendatu dituela jakinarazten du, behin-behinekotasunaz abusatzeagatik. Gainera, osasun karpeta izapidetzeko 28 bulego gaitu direla ere iragartzen du azalean. Horretaz gain, gizarte erakundeen plataformaren aintzatespenaren berri ematen du Notiziasek. Gai aldatuz, Bilduk Eusko Jaurlaritzarekin aurrekontuen alde egiteko hitzarmen berria sinatu duela nabarmentzen du. Bestetik, Merkataritza Ganberak Esteban Morras enpresariaren ibilbidea saritzen duela aipatzen du, baita CaixaBanken saria Javier Catalán Diazi eman diotela ere, Zenit Hotelen fundatzaileari. Bukatzeko, 2 aldiz bikotekako eskuzko txapeldun izandako Panpila Dutxe pilotari ohia 76 urterekin hil dela jasotzen du egunkari honek. Diario de Navarrara pasako gara. Nafarroako ziuetan dauden COVID gaixoak 10 egunetan bikoiztu egin direla dio titularrak. Argazkian, COVID pasaportea eskuratzeko ilarak ez duela etenik nabarmentzen du. Horretaz gain, eskolako lanaldi jarraitua ikasturte osoan mantenduko dela jakinarazten du. Eta azkenik, enpresaburuek inbertsioak erakartzeko erreforma fiskala eskatu dutela jasotzen du gaurko azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, Euskal Herria Bildu gizarte partidetarako 253 milioigatik abstenituko dela da. Argazkiaren bidez, frontoiko artistari agurra eskaintzen dio. Bestalde, gol gabeko atletik on bat Real Madrilen aurka erori egin dela aipatzen du.
Eta bukatzeko, Nafarroan COVID-a eteteko ez dela neurri berririk aurreikusten jakinarazten du. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk aurrekontuei buruz akordio bat egin dutela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Siriako ipar eta ekialdeko administrazio autonomoko ordezkaritza bat Euskal Herrian dela jakinarazten du. Gai aldatuz, hegoaldean, lan eta pentsio erreformen aurka milaka langile kalera atera direla azpimarratzen du. Eta amaitzeko, Espainiako gobernuari hizkuntza gutxituak babesteko eskatu diotela nabarmentzen du berriak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroa garaian 500 positibo baino gehiago daudela da. Bestalde, Agurne Gaubekaren deklarazioak nabarmentzen ditu komunikabide honek. Esanez, emakume euskalduna kontuan hartzen ez baditu, plana ez dela berdintasunezkoa izango. Eta azkenik, Hezkuntza Departamentuak jardunaldi jarraitua ekainera arte mantenduko duela jakinarazten du. Jarrai dezagun gaurko, biharko eta etziko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur, ostegunaren lehenengo partean, euria barra-barra egingo du, batez ere kantauri isurialdean. Bertan, trumoi-ekaitzak jo dezake, txingorrarekin batera. Elurkota 800-900 metrora egongo da orokorrean, baina prezipitazio handia egiten duen lekuetan baliteke temperatura hotzagoa izatea eta elurkota baxuagoa izatea. Eguerditik aurrera, euria ez da hain ugaria izango, eta arratsaldean elurkotak gora egingo du 1000 metroren bueltan kokatu arte. Temperatura maksimoek behera egingo dute. Ipar mendebaldeko haize bizi eta fina ibiliko da bolada oso gogorrekin kostaldean eta Ebro ibarrean. Bihar, ostiralearen lehenengo partean, euria egiten jarraituko du, baina prezipitazioa ez da aurreko egunetan bezain ugaria izango eta aterruneak luzeagoak izango dira. Arratsaldetik aurrera atertzera egingo du eta ostarte batzuk zabal daitezke, bereziki hegoaldean. Goizaldean, elurkota 1000-1200 metro inguruan egongo da. Goizean, igo egingo da eta arratsaldean 1500 metrotik gora kokatuko da. Egunaren hasieran, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Goizetik aurrera, mendebaldeko haizeak joko du eta egunaren amaieran hego mendebaldekoa nagusituko da. Temperatura igo egingo da. Eta azkenik, larunbatean, barealdiak ez du luze iraungo. Euri gehiago espero dugu eta haizea zakartu egingo da. Fronte bat helduko zaigu eta goizean goiz euritara joko du kantauri isurialdean. Goizak aurrera egin ahala barnealderantz zabalduz. Egunaren amaieran prezipitazioa ugariagoa izango da eta kostaldean trumoi-ekaitzak jo dezake. Hasieran haizeak hego mendebaldetik joko du, baina goizean ipar mendebaldera egin eta nabarmen zakartuko da. Traba egingo du bereziki kostaldean eta Ebro ibarrean. Elurkotak beheranzko bidea hartuko du arratsaldean eta gauean 1000 metro inguruan koka liteke. Temperatura maksimoetan ez dugu gorabehera handirik izango, baina arratsaldetik aurrera termometroek beheranzko bidea hartuko dute. Orain Navarraldeko Angel Rekalde etorri da gure platora. Kaixo, Angel? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo. Egun hauetan, mugimendu asko. nahasia edo, hori, Durangoko prestakuntzekin eta hortan gaude. Hori, azken finean, urte osoko, ez dakit, helmuga edo ara juteko normalean, kultur alorrean, hori izaten da, Durango da referentzia bat. Gainera, orain ez, osasun neurri berriekin eta horrela, pixkat. Komplikatua izango da, baina edozen kasutan guretzat berdin, jun behar da. Gero zen maitza izango duen beste gauza da, baina jun beharra, eta horrela planteatu da, azken finean presentziala. Neurri batzukin hori egia da, baina jun behar da eta han egongo gehiago. Eta aurrekoan ez, aipatu zenuen ere hori Durangon izanen zinetela, eta zer izango duzuean? Zer izango dugun? Gauza asko beti bezala, urteko berrikuntzak, baina lehendik ere juten direnak baita ere eraman ditugu. Hombre, interesantea da komentatzeko da beti azken emaitza, azken
produktuak, ez? Aurten nik esango nuke berrikuntza nagusiak edo interesantenak alde batetik komikia, uste eta aurrekoan komentatu genuela, Benjamin de Tudela, berak egindako bidai aparta, horrela jarri genuen. Komiki oso polita, Tuterako Peña Beterrirekin egin duguna. Eta gero beste plano baten, pasa den urtean, bete zan laugarren mendea, Nafarroa berean, antzegon Nafarroa oraindik burujabea, independentea, baina aliatua Frantziarekin eta orduan batzeko ediktua eman zuten eta batzean, bi koroak batzean, Nafarroa desagertu zen. Osea, bere burujabetasuna desagertu zen. Orduan, 4 mende izan ziren, 1620an izan zen, 2020an, garai hori ez da ezaguna, ez da batere landua gure artean, ematen du nola gaur egun Frantzian dagon, eta gu hispanozentrikoek eta gure instituzio guztiak eta gure hezkuntza eta hori beste hildotik doan, suabe esateagatik, azken fina ez dugu ezagutzen, gure historia ez dugu ezagutzen. Eta orduan gu hortan saiatu ginen, egin genuen esfortzu bat, han egoteko, han jardunaldi bat antolatzeko, historialari batzuk bildu, eta horrekin, gogoeta bat egiteko. Eta horren emaitza atera zaizkigu bi produktu nagusi, gero gauza gehiago egin genitun. Baina bereziki, bi liburu bat, jardunaldi horren emaitza hemen daukat, hau da, 1620ko, Nafarroaren loraldia jarri genuen, loraldia hitz joku batekin, loraldia, nolabaiteko loren, baina baita erre hori txiki jarrita, eta baita ere loaldia. Nafarroan nolabait lo gelditu zen, ez? Jokatu genuen hori, errenazimendua alde batetik, eta hor baita ere loaldi hori, ez, atzetik etorri izena. Hori da liburua, honekin egin genuen baita ere erakusketa bat, eta muitu dugu gaia eta hori, baina egia esan, liburu iparraldekoak, Donapaleuko talde batek, Zabalik elkartea, beraiek editatu dute, gurekin, da, koedizioa, Navarralde Zabalik, eta egin duguna da, lana darama, historialariak ziren batzuk euskaldunak, beste batzuk erdaldunak, gaztelaniaz bakarrik zekitenak, eta beste batzuk frantsesez bakarrik zekitenak, ez? Eta orduan, 3 hizkuntzetan izandako hitzaldiak edo ponentziak. Eta egin duguna, denak ulertzeko esfortzu bat egin dugu, eta denak itzuli dugu. Ez osoa, baina bai, ponentzia bakoitza egina dagoen moduan badoa, baina euskeraz baldin badoa, badauka laburpen bat, nahiko garatua, euskeraz, frantsesez eta gaztelaniaz. Eta alderantziz, gaztelaniazko ponentzia bat, laburpena euskeraz eta frantsesez. Azken finean, liburu osoa irakurtzen badezu, baduzkezu, 3 hizkuntzatan irakurtzeko gaitasuna. Eta, zentu hortan oso interesantea da, oso ponente Álvaro Adot, Beñi Agirre, Koldo Martínez Garate, iparraldetik ez, Pabeko unibertsitatetik etorri ziren Thierry izenak esan ez ditut ezagutzen, han ezagutu nituen ez, baina izen arraroak dira, baina hemen Amaia Nagusia egon zan, Jean-Louis Davant, euskaltzaina, Xavier Irujo ez zen egon, baina bidali zigun bideo bat, eta oso interesant izan zen, eta gero esaten zen Thierry Isartel, eta Josep Mikeu, hauek Bearnoko jendea, historialariak, ez? Eta Eneko Bidegain, berak ez zuen olako ekarpen historikoa egin, baina bai gaurko perspektiba memorialatik egin zuen ekarpen oso interesante, Nafarroan hori nola transmititu den, ze balore daukan, ze hori, memoria alorrean hori da gertatzen dena, ez? Hori azten dela, galtzen dena, eta ez dira konturatzen ze balore daukan jententzako, ez? Eta adibidez hori, kontzientzia bat izateko, haiek Nafarra direla, gu bezala, lotura daudela, guri historia berbera dela, eta, interesante. Liburu oso interesantea, eta jorratu ziren, atal desberdinak, eta, ez? Errenazimendua, erreginen papera, eta bar. Hori oso
oso garai interesantea da. Piskat ezagutzeko 1620an ze gertatu zen, gutxi gara, Bai, eta ze ondorio, izan dituen. Bai, eta gure herrian beste atal bat, nola izan zen, oso atal berezia, oso interesantea, eta bat ere ezaguna, ez da ezaguna, ez? Horrek eramaten hau, bigarren liburura, beste liburura. Ze, guzti honen harira, Jose Luis Orella, katedraduna, historia katedraduna, ez? Berarekin komentatzen, berak izan ziren hori hain zuzen, ez? Garai hartako, ezaugarri batzuk ez dira ezagunak, baina oso potenteak izan zirela. Hain zuzen, Euskaldunen artean, nolabaiteko errenazimentua, garai hori da. Ezagutzen dugu, Florentzian eman zena, Italian, oroar, Venezia eta bar, baita ere herberetan eta hori, oso potentek, batzuk ekonomikoki, beste batzuk kulturalki, arnork ez du ezagutzen Machiavello, Leonardo da Vinci, Michelangelo, eta barrez, baina Euskaldunak ez. Euskaldunak ez. Eta garai hartan gauza batzuk hemen gertatu ziren eta oso interesanteak. Eta honek, Jose Luis Orellak, honek esaten zian, hori kontatzeko figura interesantenak garai hartako erreginak izan ziren. Beraiek neurri baten, gertaera asko izan ziren, baina emakume horiek oso aurrerakoiak izan ziren, oso potenteak, kalidade handikoak, oso kultoak, eta protagonismo markatzen dute garai haiek erreginek markatzen dute. Lehendabizikoa Catalina de Foix izan zen, batzutan komentatu dugu olako elkarrizketetan. Berak modernizatu egin zuen erresuma, bihurtu zuen lehen estatu mediebala zena, bihurtu zuen, alde batetik baketu zen, bakea lortu zuen, eta gero ekonomikoki eta kulturalki instituzio batzuk, baita ere diplomatikoki eta hori, martxan jarri zituen, eta mediebotik Nafarroa atera zen, gero konkista. Etorri zen, 1512an, berari tokatu zitzaion, zuzen, eta hori frustratuta gelditu zen, batez ere peninsulako atalean, edo lurraldean. Baina horrek jarraitu zuen beste aldean. Handi gutxira bera izan, 1516an, eta etortzen da bere semea, Enrique Bigarrena, eta honek hartzen du, emazte, Margarita de Angulema, hango, frantsesa, Angulemakoa, ez? Eta oso emakume kultoa zen. Garai hartan, jakin behar dugu, garai hartan, gauza asko gertatu ziren Europan, eta, reforma protestantea eman zen, eta horren arira dena, bai ekonomikoki, bai erlijio aldetik, bai politika aldetik gauza asko mugitu ziren. Eta, hain zuzen, hor dago errenazimendua, ez? Eta hau oso protagonista interesantea izan zen, eta bera idazle izan zen. Gaur egun, askotan komentatu dugu, zu bazoaz Frantziara edo Estatu Batuetara, eta literatur mailan badago idazle bat, Margarita de Angulema, gure erregina izan zena. Eta hemen ez dugu ezagutzen. Ez dakigu. Honek idatzi zuen, El Decameron. Guk ezagutzen dugu, El Decameron, de Boccaccio. Kurioso, ze Decameron, Boccacciorena, rantzioago izan zen, izan zen tradizionalago. Gizonek, hori Orellak esaten du, gizonek parra egiten ziren emakumeen kontura. Heptameronen alderantziz. Emakumeak azkarrago ziren, daukate paper protagonista eta nahiko ironiko eta hori, eta beraiek egiten dute parra besteen kontura. Eta guk beste ezagutzen dugu, beti karkena ezagutzen dugu. Eta, gaur egun, pentsazazu, premio Nobel bat daukazula, eta hemen ez dugu ezagutzen. Eta hori da, garai hartako idazle oso esanguratsua eta gainera polemiko izan zen, ze momentu baten inkisizioa beraldetik, eta Frantzian, eta hori oso emakume aurreratua zen, eta besteak salatu zuten, eta hori. Egia da, bere anaia zela Frantziako erregea, eta beti babestu zuen bere arreba, ez? Eta horri esker, erregina izan zen, bere papera eta hori, baina, bere problemak. Eta hori izan zen Margarita de Angulema. Bere alaba izan zen, Juana de Albret.
Eta hau ere, bere hildotik, gainera, Jarraitu zuen. gutxienez Margarita Arongulema nahiko kritiko izan zen, baina ez zen atera, erlijio aldetik eta hori bera katolika mantendu zen, eta naiz eta, bueno, debatean sartu, ez? Baina Juana de Albrecht ez, Hautsi ja, zuen honek horrekin apurtu ere. zuen, eta babesa eman zion Calvinori, bere kortea izan zen nahiko hola kalvinista, nahiko protestante eta berak parte hartu zuen en las guerras de religión eta holako gauzetan. Eta oso hori erregin kalvinista izan zen. Eta, bueno, beste paper protagonista garai hartan, pentsatzen hori garaiko salsa zela. Ekonomia, ideologia, politika, dena hortan sartu da. Eta bera izan zen figura bat, ez? Eta, ja, laugarren erregina, bueno, Juanaren seme bat izan zen Enrique de Navarra, Enrique laugarrena de Navarra, uste dut. Ez, hirugarrena, Nafarrokoa, eta gero, arrazoi desberdinengatik eta koiunturengatik, ailegatu zen Frantziako erregea izatea. Eta ezkondu zen beste emakume, Margarita de Valois, eta hori izan zen, erregin famatua, bueno, arrazoi desberdinengatik, eta, bueno, gauza asko gertatu ziren. Bai, la noche de San Bartolomé, jarraitu zuen erlijioko gerra mantendu zen. Eta momento baten saiatu ziren olako komponenta bat egiten Parisen eta hori horretarako proposatu zioten Enrikeri, bera protestante zena, bere amaren semea eta hori, erregea izatea, eta baina baldintza jarri zioten protestantismoa utzi behar zuela eta katolizismoa onartu. Eta, bueno, berak esan zuen badakizu, ez? Bueno, Parisek bai merezitu meza bat, badakizu esaldi famatu hori, ez? Ez dut ezagutzen, Bai, bueno, erdera esaten den zara, Paris bien bale una misa. Eta onartu zuen. Hala ere, elkartu zirenean ezkondu, eta handik 3 edo 5 egunetara katolikoak egin zuten kriston triskantza. Eta izan zen, esaten dena, San Bartolomeko gaua. Kriston triskantzak izan garbita, eta Enrique bera libratu zen por los pelos. Batez ere, ezkonduta eta bera onartuta ez dakitza. Baina, bueno, gau horrek markatu zuen bere bizitza, eta ja, naiz eta bere emaztea berari babestu, eta bar, bueno, bera, hori markatuta izan zuen, bera beti jolastu zuen katolizismoarekin, baina olako joerarekin. Azkenean saiatu zen eta lortu zuen edikto bat ematen, esaten dena kredoen askatasuna, onartu zuen, hori Europa mailan izan zen lehendabiziko zean, Parisen eman zena, lehendabiziko pausoa, ordura arte beti gerra zen, beti olako konfesioen arteko gerretan eta beti a muerte, baina kasu hortan, bera edikto hori lortu zuen, bakoitzak pentsatu zezakela nahi zuena eta hori ez. Eta emaztea zen horren atzean zegoen figura bat. Literatura frantsesak oso gaizki tratatu zuen, eta jarri zioten izen bat, gaizki izen bat, izen bat, la reina Margot, Margarita Margot. Eta la reina Margot da figura mefistofelika, adultera, ez dakiz zer, eta bueno, Alejandro Dumasek, eta egin zuten olako novelak beren kontra, eta hori, baita ere, gure erregina Nafarra zen. Naiz eta Frantziako erregina izatera ailegatzea, ez? Baina olako lau figurak eta ez ditugu ezagutzen. Eta orduan zuek hor, eskuartu duzu, liburu bat, atera dugu, oso arina da, oso aberatsa, lau biografie, ez dira oso garatuak, baina bai, sintetikoak eta irakurtzeko oso horrezak. Eta ikusten duzu atzean, Los Tres Mosqueteros, eta dena, egia da, garaia hartakoa da, eta dena lotuta dago. Harremanduta dago. Bai. Bueno, guzti hori hor dago, eta guk atera dugu, olako liburuak, eta... Oraintxe, gainera berriki. Bai, justo, oraindik liburu hori ez daukagu, ez dugu jaso,
tailerrean dago, eta gaur hain zuzen entregatu behar ditugu, dizkigute. Aber lortzen dugun Durangora, batez, ez nagoz. Bueno, bai, seguro. Bai, baina problema da, gaur jaso behar ditugula, eta bihar jaia da. Osea, gaur ez badigute ematen, emango digute urrengo astean, justo Durango pasata. Bueno, baina merezi izango du, ez? Bai. Liburu hori merezi du. Osea, baten batek interesa baldin baduka, oso liburu interesantea da, oso ondo idatzita, Jose Luis Orella katedraduna da, osea, da oso liburu ondo dokumentatuta eta hori, eta figurak dira, osea, mundu mailan dauzkagun olako erreginak, hor badago baita ere nolabaiteko maltzurkeria, gauza diren bezala. Bereentzako, espainolentzat, bereentzako erregina hauek ez dira bereak, dira frantsesak. Eta frantsesek, azkarragoak, zesaten dute, horiek ez dira euskaldunak, ez dira naparrak, horiek dira erregin frantsesak. Erregin frantsesak gureak, eta Reina Margot, Zakizen, eta hori, eta Juana de Albret, hori zen gure erregina, errege ezagun baten ama, ez dakizer, eta... Osea, batzuk eta besteak ukatzen dute gure erreginak izatea, euskaldunak izatea, eta bartar. Horregatik, guk ez badugu errebindikatzen, Horren liburu horretan zera pixkat biografia eta gero zer egin zuten edo zeba izan ziren garrantzitsuak. Bai. Hor agertzen dira, danak, datu garrantzitsuena. Papera, eta oso, egia esan, da, nolabiteko garai baten radiografia bat. Ez, aprobetsatzen duzu olako figurak, garai hartako historia, errenazimenduaren historia, kontatzeko, hemen, ezagutzen ez dena. Guk ezagutzen dugu denak Maquiavelo, ezagutzen dugu Leonardo da Vinci, hor dago el Código da Vinci, eta zaizzer, olako historia beti idatzi dira eta mugitu dira, baina gure ez. Eta, behintzat hemen daukagu aukera, hori pixkat. Aber egiten dugu olako novela bat, eta jartzen dugu los tres mosqueteros, los tres mosquiteros, edo olako zezer. Gainera ez, askotan ere salatzen da emakumeak historian ez dutela tokirik izan, edo, eta begira. Kaso hortan oso figura protagonistak izan ziren. Gainera, egia esan, Margarita Angulema eta Margarita de Valois, Reina Margot, hor erregeak gizonak zirela. Baina beste bi kasotan erreginak emakumeak ziren. Osea, konsorteak ziren besteak. Orduan, bi kasotan oso emakume ausartak eta nortasun handikoak eta autoridadeekin, eta beste biak berriz oso kultoak eta oso protagonistak izan ziren beste ataletan. Osea, ez igual hain politikoki baita ere, oso adibidez, Margarita Angulema izan zen oso figura, garai hartan gerra irikia zagon Frantzia eta Espainian artean bi imperio, Europan zeuden bi imperio, eta bere anaia, errege Frantziako, errege Francisco I eta hori, borroka baten harrapatu zuten, eta bera, Margarita izan zen, bere anaia askatzeko, mugitu zena, mundu mailan, kontaktoak, bera izan zena, diplomazian aritu zena, oso emakume dinamikoa eta ausarta. Gero ere kultoa izan zen, eta gainera idazlea, ez? Guzti hori gora gertzen da. Oso garrantzitsua ez, orduan hauek ezagutzea, ezkenean? Bai, ezinbestekoa. Gure herrian, olako figurak, errege katolikoak ezagutzen dugu, baina aldedillo, adibidez, Isabel II erabakizuela bere alkandora ez aldatzea, 10 urtetan, Granadako erresuma, konkistatu arte. Oso emakume zikina. Olako gauza intimoak eta ezagutzen ditugu, eta gure historia ez. Hori tristea. Eskerrak ez, hor zaudetela zuek. Ateratzeko edo. Saiatzen garela, bai. Orduan hauek dira ez, azkeneko zuen berrikuntzak edo? Bestelako materiala badago, historia alorrean, eta aurten ondare alorrean ere gauza berriak atera ditugu eta hori, baina hori aterako da lurreko urtetan eta hori ez. Baina aurten, horiek dira berrikuntzak. Honekin bukatuko duzue urtea, ez? Hau eta noain eta horiek dira klabeak, ez? Hau da aurreko urteko emaitza eta aurten izan da noaingoa. Hor gaude beti, ez? Baina, egia esan, bitxikeri bezala eta aberastasun alorrean, hau oso interesantea da. Azpimarratzeko modukoa. Bai. Primeran. Orduan orain egun hauetan Durango, ez? Eta gero beste gauza bat zutela. Bai, berriro ikusiko dugu, egia esan,
mentalki kompartimentos estankos, ez? Egiten duzu Bai. atal bat, gero moztu eta... Eta berriz hasi beste zerbaitekin. Saltza askotan gaude eta neurri batean hori bereiztu behar dira. Ba, ez dakitez, zerbait gehiago dago nola aipatzeko, ala beste? Ez, egia esan ez du hori da nire ustez interesantena eta bueno, horrekin etorri. Ba, oso interesgarria izan da. Oso ondo. Ba, mila esker, Angel, Ba, beste eskerrik behin. asko Maite. Eta hurrengora arte. Hori. Ea Durangon, primeran doan. Kontatuko dugu Durangon abertze ikusi dugu. Vale, primera. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Udalerrietako albistetara pasako gara. Uharten bihar Nafarroaren eguna ospatzeko Paulino Otamendi Ganbera Orkestraren kontzertua izanen da goizeko 12etan kulturetxean. Sarrera doakoa izanen da edukiera bete arte. Bestalde, abenduaren 7an katilu esmaltatuen tailerra egingo dute arratsaldeko 5:30 7:30 ugazten. Izen emateko azkeneko eguna abenduaren 5 izango da eta parte hartu ahal izateko 3 euro ordaindu beharko dira ugazten bertan. Gainera, abenduaren 18rako Olaberriako Kartinera eta Donostiako La Perla ur termaletara irteera antolatu dute. Goizeko 10etan abiatu eta arratsaldeko 7etan itzuliko dira. Eta prezioak adinaren erroldatuta egotearen edota jarduera bakarra ala biak egin nahi direnaren arabera aldatzen dira. Dena den guztiak online kontsultatu daitezke. Izen emateak abenduaren 9 arte egin daitezke Ugarten. Eta horretaz gain, Rokopolisera eskalada irtera bat ere egingo dute urtarrilaren 7an. 3 aukera eskainiko dira. Lehenengoan, 2 orduko eskalada jarduera egingo da monitorearekin eta 10 euroko prezioa izanen du. Bigarren aukeran, bouldler eta eskalada vertikala egingo dira monitore batek gainbegiratuta, eta honek ere 10 euroko prezioa izango du. Eta azkeneko aukerak begiralerik gabe ibiltzean datza, eta honetarako 7 euro ordainduko dira. Izen emateak abenduaren 12 arte egiten halko dira ugazten. Iruñean, atzo Catalina de Oskari Izarte Eskolak ikasturteko 2. hiruhilekorako antolatu dituen 2 lantegietarako izen emateak ireki zituen, urtarrila eta martxoa bitarte eginen direnak. Akuarela eta erretratu marrazkiari buruzko lantegiak dira, eta interesa duen orok izena eman dezake telefonoz. EPEA abenduaren 13an amaituko da, eta berrikuntza gisa ikaspostuak zozketa bidez adjudikatuko dira. Akuarelarako hastapenak pintura lantegia urtarriletik martxora bitarte garatuko da, 2 taldetan, astelen eta asteazkenetan 5etatik 7tara eta 7tatik 9tara. Akuarelaren erabilari buruzko oinarrizko ezagutzak eta teknikak irakatsiko dira. Astearte eta ostegunetan, arratsaldeko ordutegi berean eta 2 taldetan banatuta, 5etatik 7tara eta 7tatik 9tara, erretratu marraztua izeneko marrazketa lantegia eskainiko da. Besteak beste, giza aurpegiaren proportzioa, neurriak eta irudikapena landuko dira. Erretratu unibertsalak, eskaiola ereduak eta naturatletik hartutako modeloak aztertuz eta kopiatuz. Behin izena emateko epea amaitutakoan, abenduaren 15ean, izena eman dutenen zerrendak berrikusiko dira, eta ikaspostuen zozketa egin eta matrikulazioari buruzko informazioa duten SMS-ak bidaliko dira. Abenduaren 16-tiko 22, adjudikaziodunek ikaspostuak berretsi eta matrikula ordaindu beharko dute lantegietan izena emateko. Gainera, Nafarroako parlamentuan izan gara azaroaren 25 buruz galdezka. Bueno, aldarrikatu genuen berdintasuna. Esan genuen aski dela eta emakumeak izateagatik ez dutela jaso behar inolako indarkeriarik, ez indarkeria fisikoa, ez psikologikoa, ez sexuala, ez ekonomikoa, ez instituzionala ere, batzutan ere instituzioak indarkeria egiten dugu, emakumeen kontra, emakume migratzaileen kontra, eta bar.
eta hori aldarrikatzera atera ginen. Bitxia da ere instituzioan egonda hau esan behar izatea, baina ikusten dugu oraindik jendarte honetan berdintasunik eza, eta pentsatzen dugu oraindik aurrera pauso asko eman behar ditugula denon artean emakumeen kontrako indarkeriarekin amaitzeko eta benetako berdintasuna lortzeko. Bai, oso lotutako galderak dira, bigarrenarekin hasiz esango nuke oso kezkagarria dela gazteen artean genero indarkeria birsortzen jarraitzen duela ikustea, erakusten digulako oso modu argi batez indarkeria hau estrukturala dela, eta ez dela belaunaldi baten kontua edo ez dela zerbait puntuala, baizik eta denboran birsortzen den egoera. Eta horrek ere esaten digu berarekin amaitzeko neurri estrukturalak hartu behar ditugula. Zeintzuk dira neurri estruktural horiek? Beti begiratzen diogu hezkuntzari, funtsezkoa da, hori egia da. Hor daukagu eskola programa, indartu behar dugu. Nafarroako ikastola, eskola guztietara iritsi behar da, hori oso garrantzitsua da, baina ezin gara horretan geratu ere. Ezberdintasuna etxeetan ere ikasten da, ez da ikasten bakarrik eskolan, ikasten da etxeetan, ikasten da telebista ikusten dugunean, irratia entzuten dugunean, liburuak irakurtzen ditugunean, eta pentsatzen dugu sektore guzti horietan nahi baldin badugu eragina izan, neurri hori estrukturalak ezarri behar ditugula, eta honekin lotuta ere bi neurri zehatz aipatuko nituzke. Alde batetik emakume guztien boteretze prozesuak, hor aspaldi ari da martxan jartzen batez ere mugimendu feministari esker, baina instituzioak ere hor ari dira laguntzen, eta gero bestetik aipatuko nuke gizonon bidea berdintasunezko maskulinitateak lortzeko nolabait, ez? Ere gizarte zibilak bultzatutako proiektua da, baina azken urte hauetan egia da instituzioak ere laguntzen ari direla bide horretan, eta ari direla bultzatzen programa ezberdinen bitartez, bide hau benetan bizitza berdintzale bat bizi nahi duten edo nahi dugun gizonontzat. Ez dira bideratzen ari berrizteen baliabide, zalantzari gabe. Adibidez, orain aipatu ditudan programa hauek nahiko berriak dira, 3, 4, 5 urte baino ez daramagu martxan jartzen, eta oraindik ibilbide luzea daukate aurretik, bai txikientzat dedikatutakoak, bai helduoi begira daudenak. Horretaz aparte, prebentzioan oraindik asko egin behar da, neurri asko jarri behar dira, sentsibilizazio kanpaina potenteagoak egin behar dira, eta gero sentsibilizazioaz gain oso garrantzitsua da trataera, behin gertatu den eraso bat, trataera oso garrantzitsua da, eta hortan adibidez, datorren urtetik aurrera martxan jarriko da beste zerbitzu berri bat, Europako funtsak horretarako bideratuko dira, eta zerbitzu integrala izanen da. Bai sexu jazarpena jaso duten emakumeentzako, baita edozein arrazoirengatik salaketa bat jartzen duten emakumeentzako. Orduan, bi proiektu hauek oso potenteak direla pentsatzen dugu, eta pentsatzen dugu bere emaitzak ekarriko dituztela. Hau, dena den jakinda, egiturazko arazo bat dela, eta ez dela konponduko urte batean edo bitan, konponbide magiko baten eskutik, baizik eta gizartearen sentsibilizazioaren eskutik lortu behar dela. Gaur bertan jakin da, barkatu, hasiko naiz berriro, esan dut bai eta hori nik uste hobe dela. Zuzenean. Gaur bertan jakin dugu EPPK-ak etako presoen kolektiboak bidalitako edo egindako azken dokumentua ezagutu izan dugu, eta bertan ongi etorri ez eta biktimez hitz egin zuten, eta positiboki baloratzen dugu komunikatu hori, pentsatzen dugu aurrera pausoa dela, ez bakarrik ongi etorri publikoekin amaitzeko eskatzen duelako, guk aspaldi daramagu esaten bestelako ongi etorriak egin behar zirela,
beste modu batez, pribatuan eta noski maitasuna eta elkartasuna adieraziz, baina beste modu batez, biktimak ez birbiktimizatzeko, eta hori hain zuzen ere da esaten duena orain komunikatu honek. Eta pauso garrantzitsua iruditzen zaigu, batez ere enpatian sakontzen duelako. Beste aldetik ere ikusten ari gara, gero eta gehiagotan ematen ari direla hurbilketak, presoen hurbilketak, oraindik asko falta da, oraindik asko daude Euskal Herritik kanpo eta oraindik distantzia batera, ja ez daude Algecirasen edo Murtzian, baina oraindik Madrilen asko daude eta Salamankan, hainbat lekutan, eta oraindik guk uste dugu dispertsioarekin amaitu behar dugula ja, eta orain arte egiten ari dena, baina azkarragoa, zalantzari gabe, baina ere ikusten dugu aurrera pauso gisa, ez? Eta, honekin guztiarekin, nik uste dut aurrera pausoak ematen ari direla bizikidetzan, eta herri honek, herri hau tentzionatzen duen egoera batekin amaitzerako bidean gaudela, eta garrantzitsua iruditzen zaigu, esan dudan bezala, bizikidetzari begira. Gaurko hau izan da guztia. Mila esker, oregoteagatik eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.